Kaixo, Mikel Paradin naiz eta esan didate liburu bati buruz hitz egiteko eta zuei gomendatzeko. Ba oso ondo, hauxe ekarri dut. Roald Dahlen ipuin guztiak. Ipuin guztiak aukeratzen zergatik ibili. Danak aukeratu eta bakia. Bueno, Roald Dahl, zein da Roald Dahl? Roald Dahl da 20. Mendeko idazle bat, Galesen jaioa, bere gurasuak Norvegerra zian, bigarren mundu gerran ibili zen piloto moduan, eta handik aurrera hasten da bere idazle ibilbidea. Asko idatzi zuen, asko eta ondo, bai, aurrentzako ipuiak, helduentzako ipuiak, danentzako ipuiak, baitere James Bonden pelikula bateko gidoia idatzi zuen. Bueno, nik gaur ekarri dizuetan edizio hau, Alfagorak atera zuen de bolsillo bilduman, eta, bueno, poltsikuko edizio gomenda, txaketak poltsiko hundia beharko du hau dena sartzeko. Edizio hori gala haundia gore bazen, baina eskuaren zareta tendinitiza ez izateko, ba, gomendatzen dut txikia erostea, merkeagoa dela bai. Roald Dahlek idatzitakoarekin oinarritu dira, ba, adibidez, Alfred Hitchcock, Steven Spielberg, Quentin Tarantino, Walt Disney, eta hainbat amalaguru batek hau dena. Animatu Roald Dahl irakurtzen. Txuntituta gelituko zarete eta. Eta zarete, mintu baten inguruan hitz egiteko eta ez dakit denbora asko emango didan esan behar dudan guzti esateko. Bueno, ba, nola denbora sobratu zaiten, hemen txez hartzen dizuet katutxo baten argazkia.